itxita galdera, gara. Ba ez dakit, Madriletik gatoz, eta baditugu adiskide pilo bat, baditugu bidelagun pilo bat, baina nik uste dut eta nire iritzia pala gala, bai Katalunia, bai Euskal Herria, joan behar dugula, eta independienteak izan behar dugula. Hemendik irekiko dugu, independiente bat, solidarioa, justoa, beste egin guztiekin, baina tokatzen zaigula, martzan jartzea, eta biatzea, independentzia guztiak.